Behin batian kabalan, bueno, egu berriak bueltan dira, ze ondo. Eta hortarako ekarritugu supergonbiatu batzuk, ikusten zirko batzuk daude. Eta hortako ditugu hemen Andrea gure ezaguna, laguna, dana. Bai, dana, ja etxekua. Eta Nora. Hasta ongi etorri, txalo bero bat! Kaixo. Zer muz? Ondo, ni bainik resaka bastante potentiakin. Nondik? Ez da atortxugatik. Ez da goizeko 8:00 retiratu nintzanangatik. Sekretua da zergatik erretiratu zinen dain berandu? Bai. Epi. DJ plan B. Plan B, bai. Ni horria ez negon atortxun. Ni baneuan. Bai, ditoian ere bai. Uste dut baiet bentsatu. Zein da zuen kontzertu guztokoena atortxukoa? Kritikak alde batera laga, baina neria bulego izan zen. Nire ere bai. Bez, eske. Bai. Neria Merina Gris, always bulego. Eske Merina askotan ikusi ditut, Ja, eta bai. oso lagunak dira, orduan, guai. Eskelei bulego... Uste Bueno, dut, banatu bitan. Bueno. Irulegiko eskuko kanta hori... Eske Hori kanzelamos, hori ez, hori kanzelatuta. Zensura. Bueno, guai egon zen. Ni irulegiko eskuak kenduta landa super guai, ados nago, baina Merina Gris ere oso guai egia esan, ez? Bai. Eta horrein orduan rekuperatzen ari zeat. Ez ni ez. Ez, gazte. Bueno, supergazte bez, Ni bai, gaina gaur lanea jo naiz etxe una mierda, baina bueno, pues aurrera goaz, gero ja gabona datoz, oporrak, eta irakaskuntzako privilegioak aprobetxauko ditut hortako, y jazta. Burgesa orduan. Bai, burgesa. Nik nahiko nire, Burgesa, bai, oso ondo, disfrutatu zazu. Jazta. Bueno, emango diogu unairi, bere tartetxoa. Kaixo maitiak, zen muz. Galderatxo bat, zeini ez zaio mito on bat gustatzen. Ez, mitoak denek ditugu gure inguruan, denek ezagutu ditugu, ez, urtez, undaka urtez, gure gana helarazi den informazio edo jakintza hori da. Egia da, gaudela garai batean nun zientifikotasuna, arrazoia, zentzuak daukan garrantzi gehien, baina egia da, uste egula garrantzitsua dela ere bai fantasiari, mitoei, misterio horri tarte bat eskaintza. Eta zesango izuet, nik uste dut momentuan gaur egun zientifikotasunetik ez dakigu hori demostratu ezakegun, baina garaian zientifikotasunetik egingo zutela ez dugu zalantzarik. Eta horri eutxiko diogu gaurkoan kabalan zuekin mitoak. A ber, ze karri duzue eskutartean hemen. Nork hasi nahi du, venga, hasiko zazu, Andrea. Bai, nik ez dut ekarri eskuartian, buruan ekarri dut, eta kendu ingot, hemen jarriko zuek ikusteko. Da, Mari Domingi edo sorginen gorrua, eta, nik ekarri dut objektu hau, ze ez nekixen honen jatorri xan nun zeuan, eta pixkat investigatzen takoetiatzen hasi eta konturatu naiz dala, erdiarotik datorren objektu bat, Eliziak inposazio alako emakume bat izbe eskonduei eta alargunei, ezin zebela hila erakutzi. Orduan hasi ziren olako gorruak erabiltzen, forma desberdinetakoak dare, baina hau da ezagunena, hola Mari Domingi eta sorginena, bakeixen landuena edo dalako. Eta hau lotzen da Euskal Herrira, ze kostako herrixetan gizonezkoak etxetik jute zienian, barrantzan itxera, emakumezkoak etxian geratze ziren. Eta, Eliziak bildur hori edo zeukan, ze emakume bat, sendabelarrekin aditua, eta pertsona bat sendatzen, sorgina da. Eta horregaitxik izaleke sorginen txapela, edo baitxa Mari Domingina, ze azkenian Mari Domingi izaleke sorgin bat baitxa. Bai, hanik entzun daukat ere gainea haien forma nahiko berezia zela eta asko barraiden zutela formaren inguruan, ez? Bazekala forma faliko eta horrek ere ez zuela bat ere gustoko Elizak horregatik edo. Bai, eski Eliziak ez dauka ezer gustuko orduan, Izan daitezke lehenengo mamarratxak Euskal Historian. Bai, behitu. Ez? Hori da. Aina hor atentzioa deitzen, ez? Zolako txapel. Eski protagonista batzuk, izan bian bezala bizitzan. Bai. Eta baita etorri za jantzita sorginez orduan, ez? Bai, da, zertxar jantzisa, nire amakindakua, eskuzindakua, eta da marabila, bat erreversiblia da gainera. De txulita. Hor nalezu egun batean bat, egun batean bestea. Claro, bai, kombinazio desberdinak. Ze guai. Mil eskerrek hartzegatik txapezo egarria, gaina eskuz egina dago, ez da? Bai, etxian indogu, eta flipatzen geratuko esaten arren, da almohada edo buruko baten etelia, eta gero etxian zukagun tela sobrak. Eta barruan dauka, kojin batien barrukua. Artista. Bai. Hola.
Mila esker ze objektu berezia gaina jantzi alzana, Claro, buruan eta dana. bai. Eta zuk nora ze ekarri eta azaldu ere nebali mazu zure luka eta dana. Nik ekarri ditut bi objektu. Bat, jateko. Hori beti ona, hori Ai, beti gero ona. jango, gero jango. Sanblas opilak, berez ekarri ditut 6, eta gaina justo geha 6, beraz bi Ai, jarriko ditut perfecto. eta gero jango ditugu. Eta ekarri dut gero kamiseta hau, nire lagun batzukin dute, Ze jartzen du? Marmarratxo, serigrafia eta diseinua esplikatuko dut. Orduan, opilena, nire familia da Ibartarra, eta bada Ibarren asko ospatzen den erritual bat, ospakizun bat, San Blas hau lotzen da estarriko minak edo hoietatik sendatzeko santu bezala. Orduan, bi erritual edo egiten dira. Bat da San Blas soka jartzen den alepuan, eta dirudi honek sendatzen zaitula estarriko minengatik. Eta gero baita ere, Eibarren San Andres Elizara juten dira San Blas egunean, San Blas opilak hori bedeinkatzea. Berez, Eibarren jaten dian San Blas opilak dira karratuak, oso handiak, eta de hecho hori San Andres Elizan kanpon badago eskultura bat, bi aurrena, hori, hortan, San Blas opilak bedeinkatzen. Eta San Blas dago lotuta erabat Santa Agedarekin. Biak dira fetxa, bat da 3an, berdintxuak, otsaiak 3an, eta bestia 4an edo 5an. Bai, hortxe, bai. Eta Santa Agedak esaten du, baina ez tarri izan, hori da. Da kanta nahi dugu goz. Claro, estarri hori, San Blas egunean, iten da sendatu. Behitu ze ona. Eta gero, Santa Agedan goaz olez egitera. Ta nik badakator, uste bat edo, agian badala, hain santifikatuta daude, festa guztiak bezala. Baina Santa Ageda dago guztiz lotuta lurra esnatzearekin, kolpatzen da makilarekin. Ustak berpisteko Hori da. claro. Bai, paganoa da, azken Hori da, nik finean. usten dut paganoa dala. Europa Latindarren horrelako erritual pila bat egiten dira, gero kristautasunak izugarrizko marketinga intzun hemen, eta hori santifikatu da. Baina daude lotuta, dago guztiz lotuta ere lurra esnatzearekin, ustal, udaberria dator, eta guazen lurra esnatzera. Espirituala da orduan. Bai, superrona da, Bai, eta gero kamiseta dago eroritako mito bat. Ze jartzen du, irakurri? Dago benetako historiako, esaten da erdiaroko lehenengo, irulegiko esku aurkitu aurretik, zan euskerazko lehenengo idazkia. Bai, eskerribua. Izioki dugu, guek ajutu ez dugu. Orduan hauen, Errioxan, 8. probintzian. Don Emiliaga kukula, ez? Bai, San Miguel dela. Bai. Don Emiliaga kukula euskeraz ez dut. Hor aurkitutako, anotazio batzuk manuskrito batekuak. Eta hori da benetakoa. Baina gero behian dago Iruña Beleiako Peppa Pig. Bai. Eta hau da faltsua, un mito caído. Horre, Iruña Beleian, badakizu ese movida gertatu zen. Bai, induzketan tan izan zen el mayor fraude de la historia mundu erromatarran zeana. Mito faltsuak, orduan. Orduan dago erdiaroko idazkizarrena eta Peppa Pig Iruña Beleia faltsua. Horrekin alko dira egin artekita logo suak nik usteet. Eta hauek egin duten ere lagun batzuk. Instagramen @marmarratxo, diseinua eta serigrafia, un poco de publi. Super fantasia. Super politxada, bai. Ze guai zuen obiektu dira bentan, super ezberdinak. Bai. Oso ondo. Nik azaloko nahi lukapurua zer da, ninoa itxas lamiaz. Fantasia bat. Bai. Guzti dut baina horrazi bat jartu urrezkoa, zen oski, indet nahaztu itxas eta erreka lamia. Kombinazio bat, ez? Ez que bixetatik izazik orduan. Baina, horrekan egon nintzen likiko zubian, eta hor zanute hortik datozela berentazko lamiak, orduan. Bai, likiko zubian da lamien kondaira, orduan, horrela inspiratu naiz, eta lamia etorri naiz gaur. Oso diba. Beraz, mil esker. Hora, sartuko gara, sartu gara, ez dakit, zaila da jakitan noiz hasten dian egu berriak, ez? Ez que nire ustez urte guztian izan biako ziren. Egun baina oporrakin batera da. Bai, hori bai. Aina etzako eguberrak esan Santo Tomasekin batera. Bai, hemen Gipuzkoan. Izan leike, bai. Egoan bai. Eta ze simbolismo tortzai zuei burura eguberriekin batera? Baukazue ritualik edo simbolorik lotzen duzuena? Zorretzan bali domingiz, ez? Ez hor ginez. Baina
Gure etxian itxendan tradizio bat edo da, danok batera arbola jartzen ginen txikitan, gero ez da hola izan, baina bai daukogu arbola jartzen dugunon artean urtero karbia dugula arbolan eskigitzeko objektu berriren bat edo. Eta oso kuriosu da, zen eramak dauzka gorde eta txikitatik ipintzen junganak, eta niriak asko dira argitxo eta olakuak, eta gero derbente dago Stitch, ez dakit da, hola crossover bat pixkat rarua, eta hori da gure tradizioa edo. Argitxo iratxoa. Hori Claro. dela euskal mito bat. Bai, honena. Flow 2000 da total argitxo. Buah, bai, bada. Bai. Txikitakoa. Bai, ni ez naiz bat gabon sali, gabon salia bai oporrak daudelako, baina ez naiz bat ere, gure familian elkartzen gea gurasoak nire anaiatan ni, eta bai jaten degula ohikoa baino gehiago, eta grasientogo, eta gulak, eta ez dakiz zer, baina ez gea oso herritu saleak, ez? Baina bai, hori gure etxean olentzero eta olako gauzak ospatzen ditugu, geroz eta gutxio, zer regalua oparitzeko berda prestatu, pentsatu, iten dugu amigo invisible ere, baina ez dit ematen denbora, nahi tokatu zait. Gainera ikurra. Eta da, oso zaian ere ustez beti pentsatzea, ni ze oparitu berdio, gaina beti tokatzen zait berdina. Horren spoilerria egin dut. Ez dute ikusiko haiek, batek bai, baina bestiak ez dute ikusiko. Orduan spoilerra ez zengo egin grabea. Baina, esan ez du ritualik ez, baina azken hori jatea behar baino gehiago, izan daiteke ritu bat ere, ez? Garaia konsagratzea hortara. Bai. Gero da pixkat hori, pena, ez? Nola kristautasunak bere ganatu du. Benetan paganoa zan, ez? Festa bat. Ze hori, olentzero lotzen zan, ez? Olentzero esaten da zala oleskari bat. Oleskari da oles egiten duen pertsona bat. Oles egin hori Santa Agerarekin hori da. Horrekin, ez dakit, mila teoria daude, ez? Olentzeroren inguruan zertzan, baina badirudi izan gentil bat, ez? Bai, hori zaten da. Eta egiten du pixkat errepresentatu gentilen garaia eta gentilen garai zarra bukatu dana, eta gizakion garai berria pixkat errepresentatzen du. Bai, lotura hori. Hori da, solstizioarekin. Kismi jaiotzen danean, ez? Hori da, kismi hori auskalo zein dan. Baina gero, etortzen da kristautasuna bere supermarketeinakin da esaten du, egingo dugu hemen Jesu Kristo jaio zala. Eta jazta, beraiena orain, ez? Hori da pena bat, baina, berez, beste simbologia pagano bat ere badaka hor. Ez que nik uste dut hori dela, pixkat bakoitzak zela bizi izan da behin, ez? Osea, gure etxian, nire familia kristaua da, nik ez dut sinisten olako gauzetan, baina askotan igual etxera jun eta eipiniko jaiotza, edo nire lehenguztiak eta jaiotza eta nire etxian inoiz ez da egon jaiotzik. Orduan, nik ez dut hola sentitzen eta askondako bada, zela ez dozu jarri behar jaiotza, ez nik jartzen dut arbola eta punto. Orduan ez dakit. Polita azken fina, zuaitza jartzea, gautako zuaitza ainalezu, zuk nahi dezun bezala dekoratu, horrek ere bauka horako gauza bat aldezuna zure erara jarri, hori polita. Baina brillu eta hola izaten da, ez? Bai. Ni ez naiz aldekoa gero jaso inberdalako. Baina jasotia erreza da, baina brillu txan inguruan daukat komentatzeko aurrekoan arbolia jartzen, argixak eskuan esplotau jatela. Osea, baleia. Eta eskua ondo daukazu? Bai, bizirik dago, lasen hemen. Bai, guk ere jartzen dugu argiak, gaina nire amak jartzen ditu musika egiten duten horitakoa. Ai, ama! Orduan pizten zuen argia, Me encanta! Buah, gero bialdu bideo bat. Guia urtiak ez daula jarri. Nire ama gustatzen zaio, baina guia... Nire aitak, nire anaiaktan egiten du boikot zarrakinan nire amak agortu zaio, esperantza hori, jazta. Bai. Eta gero aipatu dugu pixkat esatoinoenago, baina behintzat ingo gapur bat ekarri nola da, ez da baidatxoa, Mari Domingi alde edo kontra? Super alde eta badakitzu bezala aldekoa, baina entzun mesedes Pirritx Borretxe eta Mari Mototxekin daben kantutzarra, osea, mesedes, que temazo. Osea, hori laster tabernetan. Malakias remix. Bai, mesedez. Buah, eske baina kantuaia bere horretan ona da. Ados, Navidazen Navarrakin inbalimazun zea, remixa. Bai, eske behar da. Bere ustez munduko kanta honena, osea, opusen jaiba malakiak zek nastua, temazo. Eta gero, Mari Domingin alde geixo bitxeko, nik ez dut, osea, egisa da igual ipini dala, olentzeron zaintzai edo olentzeron laguntzaile bezala, eski nire ustez hemen arazua da olentzero ez dala biharrezkoa. Osea, Mari Domingi jarri eta olentzero agur. Ni Mari Domingikin geratzen naiz.
Ni kontra, baina nago kontra ere olentzero pertsonifikatzearen kontra, osea, berez, hor badago ritual zar bat goizuetan iten zana, bueno, ez dakit, ni hau goizuetako batek kontatu zen, gero ez dakit hori egiten duten. Baina, berez, Katalunian egiten den hau enborrarena... Bai, kagatio. Honai guztien deitzen zaiola Euskal Herrian zukil, baina ez nago seguru. Eta badirudi olentzero, ikaskino, ezu, egurrau, badala erritual bat berez, urtian izan geha, zea batzuk, pekatari batzuk, orduan, pekatu ekin goitugu eta gero urte berriakin hasiko geha berriz ondo, ez? Hori izatezula, venga, bucket list, hasiko naiz ondo, apuntatuko naiz hemen, ikasiko etestak izer, hori da. Orduan, iten da, simbologia bezala nire urte guztiko pekatu guztiak erreko ditut, eta gero, errautsa hauek ongarri bezala urte berri honi hasiera emateko. Orduan, berez, hortik dator, gero daude 8.000 teoria, baina ni teoriari gustatzen. Badu zentzua, ez azken finean ere gabonak hori da, zerotik anasi eta berritu. Eta pertsonifikatu deu, pentsatzen dut ikaskinaren irudi horrekin lotu izan dalako, baina adibidez Europan badaude kultura pilo batetan ez dana pertsonifikatu, eta oso urrutira joan gabe Katalunian. Hor ez dakit zeiten duten egurrezko trontxo batekin. Jotzen dute hori joten dute egur batekin eta gero Parisak ditzen ditu kaka. Parisak kaka. Hori da, eskieta. Hori da. Bueno, nire pentsatzen gat, fantasia bat, eski egur bat jo, esetako. Esango dute gero euskalduna garela basatiak. Eta, olentzero hori azken finean bada izaki mitologiko bat, ez? Bai, tare. Nik hain oso super galdera bat. Nik nire erantzuna badut. Erantzuna jakin nahi dut. Zein da zuen euskal mitologiako izakiri guztokona. Nira da, noski hanbotoko Mari. Nik hemen daukat dilema interno bat. Sorginak badie, de hecho, tatuauta daukat, baina eski argitxo, gustatzen gat, eski pila bat, eta irakurtzen mozua edo, entzuten mozua argitxon letria, super cringe da. Baina, bera, eski, iratxo bat, sartu interneten mesedez, argitxo iratxoa, argazkiak, eta topoko zuen, bosteun da bi argitxo mota, osea, horrekin aldo zuen, ze argitxo za gaur. Malakiaz beste remix bat, mesedez. Nik entzuna neukan Hernanin bizizela, argitxo iratxa Santa Bai, Barbara. klaro. Hernanin. Eta, bez, hori ondo oso, eta aurrekoan ibili ginen komentatzen, eta eski herri bakoitzean dago olentzeron etxe bat. Bai, eta Marina mendiare bago aldiro toki ezberdin bat. Hori da, baina guri adibidez ikastolan esatu zuzkuen, kontu zibili formal portau handagola olentzerion etxea eta zuei ikusten da bilela. Eta oain, benetako olentzeron etxe bat dago mungian, osea, kurra hau. Eta ja, galdu indaun ere uste xarma hori, umile izatiana, olentzero zu ikusten dago handik. Orduan ez dakit, gustatzegat, baina ejat hainbeste gustau. Ja, nik ere esango nuke Mari. Baina gero, plot twist, osea, Mari omen da jainkosa erromatar bat. Hau da, bere jatorria da erromatarra. Baina, bueno, Mari, berdin digu. Hanbotoko Mari, kitxo. Hanbotoko dama. Apropiazioen dauta. Eta gero ez dakita mitologia, bueno, ez da igual izaki mitologiko bat, baina bada mito bat, Gartxotena me parece una fantasia. Vale, bai. Qué locura. Nungoa zan, herria izaltzu. Egon zara egin duzu turismo. Ez dut egin ruta hori. Badirudik ez un poco kutre, ruta hori. Bai, fiskat bai. Baina bai, zan tipoa, bueno, Gartxot zan aita ez? Erail zona bere semea. Basan bardo bat, pues otro, ez? Olez egita gustatzen zego. Itzaltzuko bardoa, ez? Hori da, lertxundiren kanta hori, beste remix bat mesedez malak. Dago erronkari ondoan ustez berria. Hor da mito pila bat. Hor da mito pilo bat. Irati filmaterako duten aurra bat. Hori da. Pues hori, historio hori, gero idatzizun, nola da, Arturo Campion iruindarrak idatzizun ipuin hau, gehien dakiguna Gartxotei buruz da honengatik. 19. mendean idatzizun ipuina, baina berez 1000. urtean edo kokatzen da horregako bataien ostean. Bai, hori da, eta etorri zian Karolingiarrak, Frantziako aldeko hauek, monje batzuk, horregako monastegira. Eta esan zuten, bitu Mikelot o Mikelet hausan Gartxoten semea. Badirudi kantatzen zula oso ondo. Eta sekuestratu zuten koruan kantatzeko, eta Gartxotek esan zuen nahiago zula, bere semea Bai.
Eta hola xen. Orduan zan Euskal Herriaren alde, bum. Ja, baina hori, bai. Bueno, Piskat radikala. Radikal, bueno, baina radikala. olako mitopia hau ez, amaiur, Bai, bestea. Bai, Hor nik horregako, bai, Bai, adibidez, bataiak. hortarako gara, nik uste nola, barandiaran berria diela roten amairu. Total. Lakubegi, basai jaunaren Bai. deia darra, ez Esan dakit que pizkat, zer. hoi musika oso euskaldunak dianak apur bat romantikoak diala, ez? Mito hauekin edo... Bai. Ni mola mogollon, Neri gustatzen jat, baina uste dut geixegi garela idealizatzen. Baierak eta bai mitologia, Osea, generalian. Bai. Ikusten dugulako, bai, zaindu bio, evidentemente, kriston pixua dauke gure kulturan, eta asko zaindu beharreko zehose da, baina ez da dana zurixa edo beltza. Osea, gris asko dago, eta Bai, asako. nik be uste dut hori, asako. ez dala kontuan hartzen, ez dala, imaginau bez. Noski, baina hori azken finan denean, ez? Bai, claro. Aldira ere uztartu, adibidez, ni familia asko egiten da jartzea eguzkilore atean, eta mariren gurtza, gurtza, ez dakit nola, osea, dago nahiko bizi dago egia esan, eta beti mari gora, mari behar, claro, ni familia bauka familia Durangaldean, orduan, horrekin, wow. Oina, aldira uztartu ere, zagian, aiezen zait, eguzkilorea jartzea atean dela, gauza superpolit bat. Bai. Oso. Zuek baduka zoi jarrita edo? Nik ez, Nik atian ez, hori da, niko jarra, eta nik uste dut gure familixako neskatila, eskedanak dira neskak bera, danok daukogula koiar bat, edo gantxo bat, edo zeo zer, eguzkiloriana. Azken babesteko, ez? Hori da, babes amuleto bat bezala. Badakizuen une bai ikusi nituen pila bat eguzkilore, Oksitanian, bai. Frantzian, bai. Bihar noan edo? Ez nuke jakingo nun, baina bai, Oksitaniako toki batea naiz gogoratzen jarrian izena, soy un poco desastre honekin. Baina, de repente, ateari guztitan eguzkiloreak tani, ba. Ke guai. Ba, igual izango da, ez dakit, ez? Como Pirineoetatik gertuko movida bat. Azkenean nun aurkitzen ditu eguzkiloreak. Pirineoetan. Bai, altitude goitan edo jaiotzen dira, bai. Eta horrekin lotare bai, egunerokotasun hori, azkenean mitoak fantasia baten parte dira, ez euskal fantasia deitu dizagun. Bai. Behar dugu fantasia gehiago gure bizitzan, edo ez, edo... Bai. Bai, nik daukat superargi baiet, ilusio horrekin bizitzeko. Naizta gero gizurra izan, posik bizi. Bai. A ber, eske arrazoia, no seke, metodo zientifikoa, da, aspergarriak eke kagaz. Ta gaina, nahi esan, bai, berdegu. Ta gaina da, a ber, munduaren realitatea esplikatzeko beste modu bat gehiago, askoza divertigarriagoa, askoz espiritualagoa, ez naizela bat ere, baina geroz eta gehiago konturatzen naiz fantasia oso beharrezkoa dela. Osa, gizakiok behar ditugu historia kontatu, behar dugu gure munduaren realitatea kontatu, ez dakit, gauza fantasiosoak sartzen, ez dakit, da gure bizitzako mobidak kontatzeko, baina ez dakit beste modu askoze divertigarriago batean, eta da behar dugun gauza bat. Osa da, behar dugu, eske hori da gizaki, nire ustez gizaki egiten gaituna, ez dakit, bai. Bai, azkenean lego fantasia bat ere gure buruan ere bertan ezarri, ez, adibidez, historia bat alezu apaindu, hori da. Aluzu, brillarekin kalera, ez? Eta pixkat dramatizau dana. Total. Maion hartu. Zuk ligatu ezu gau batean, igual mierda bat izan da, baina zuzureko harriakoa kontatuko jozu modu fantasistiko baten. Eta gero izan da una txusta, baina zuk hor apainduko ezu, eta da mucho más divertido. Bai, azkenean egiten duzu, azkenean filmak bezala, etxetzuna zozer entretenigarria sortu publikoaren zan. Bai, zure pelikulia. Monologoa inberdezu, eta aspergarria ezin du izan zientifiko bat, ez? Izan behar du, apainduta. Eta gero ere sartzen ikuset mitoak eta hola, nahiz eta joakin ez dira realak, polita da, ez gaina kulturarekin mantentzeko eta dena, guztioan aipatu duzue, baina baude 10.000 modu holakoak. Gero errituak ere baitugu denok geureak familian edo guk geuk edo horrela. Bai, claro. Adibidez, grabatzen hasi aurretik bezan dugu, Santo Tomas egunian beho itxuria dago baserri txarrez jazteko, gure herri xanta askotan 24an bebai. Horrek nik uste dut, erritualak edo itxurak diela danonak gizartianak, baina gero guriak propio behitzen ditugula orduan. Mitologia horretatik be
sortzen ditugula gure egunerokotasuneko ohiturak. Bai. Eta nik usten dut oso lotuta dagoelare gure identitateakin, eta Superrados. ere bai naziogintza puntu batetik ere, osea, usten dut gaur egungo nazio, ez dakit nola ditu, nazionalismoa dituko jot, ez? Baina bai berdegula, ez, gure identitate nazional hori edo oinarritzeko beti kontatzen dugu historia, kontatzen ditugu mitoak, osea, zerbaitetan oinarritu bergea. Eta nik usten dut justo gu herri zapaldu bezala, osea, berdegula bai o bai, eta ardun tiramos de Orreaga, Tope, Amaiur, Bestia, baina eske guk berdeu, osea, gu gaur de horbeian bi estatu hegemonikon tartean aputxurrauta, eta pixkat aldarrikatu berdeu gure kultura, gure hizkuntza, gure historia propio eraiki berdeu, ze karo, kontatu dute historia beraiek, ez? Osea, kontakizun ofiziala da beraiena. Baina, klaro, gu hasi bergaia gurea propioa sortzen, eta hor sartzen dira ere mitoak. Bai, azkenean behar dira mito batzuk herri bezala aurrera egiteko, ez? Bai. Nik hori, hori tesipolita honentzako, ez? Gaurko gai honentzat. Bai, ondo labur bilduta. Hori da. Ara, ez azken ideiaren bat bota, amaitu aurretik, edo azkeneko ideiatan ez zutena bota jendeak entzuteko. Gora Mari Domingi eta gora Sorginak, sentitzen dut Maili. Nik, ez dakit, ez naiz bate pertsona ez fantasia oso mitikoa, baina egia da geroz eta gehiago gustatzen zaitela hori bai, alerta. Nire ustez kontu zibilik bergea pixkat mitoen mobida hauekin, mitifikatu ditugu hainbat gauza, adibidez, Elkano. El señor Elkano. Hori zan beharrezko. Eta kontu zibili bergeala, badialako batzutan apur bat arrazistak, bilibilik, esklabistak, eta hor pixkat autokritika egiteko, baina gora fantasia eta gora euskal mitologia. Super ondo. Egia esan horrela, borobiltzeko super ondo, eta ala bazan, ala ez bazan, sardadila, kalabazan. Hori da. Mila esker.